Bideotutorial txiki honetan ikusiko dugu zelan parte hartu ikastaro online batean EDE Fundazioak daukan Moodle plataforman. Lehenengo eta behin interneteko nabigatzaile bat zabaldu behar da eta fundazionede.org idatzi. Gure webgunean egongo gara eta sakatzen badugu Moodle, accede a nuestros cursos online, sartuko gara, hau da plataformaren pantaila nagusia. Aldez aurretik eman badigute erabiltzaile izena eta pasahitza, hemen hizkuntza aldatzeko aukera daukagu, hemen sartu aldugu edo zuzenean aukeratu parte hartu nahi dugun ikastaroan. Honetan sartzen banaiz, hemen ere eskatuko dit erabiltzaile izena, sartuko dut eta pasahitza. Momentu honetan ikastaroaren barruan nago pantaila nagusian. Hemendik joango gara gure fitxara, ikusteko zelan egokitu gure datuak eta zelan igo argazki bat. Adibidez, nik hartuko dut Inma González, eta ikusteko nire profila osoa hemen sakatu behar dut. Editar información, hemen ere euskeraz jartzeko aukera daukat. Eta hemen gauza bi garrantzitsuak egin alditugu. Alde batetik, adieraztea zen informazioa foroetatik jaso nahi dugun. Txosten bat jaso nahi dugun, edo harpidetza egin nahi dugun, edo zenbat korreo jaso nahi ditugun foroetan gertatzen den inguruan. Eta bestaldetik, oso garrantzitsua elkartrukea eta komunikazioa bultzatzeko gure argazkia egokitu. Aldez aurretik aukeratu dugun argazkia ona igo behar dugu eta hemendik agregar edo behin arrastratu egiten badugu aldatuko dugu beherago jaisten, actualizar información personal, botoia sakatuz.